Zenbait, noizbait, bazen neskatxa bat bere egunerokotasunean murgilduta. Sofia, lagun nazazu, mesedez. Mesedez. Beti berdin, etxe pakean. Zorionak. Zer atera duzu? Bikain bat. Kopiatu duzu, tranpati bat zara. Neskatxa oso haserre zegoen azken aldean. Geroz eta ikusezinago sentitzen zelako. Baina egun batean, ezusteko bat egon zen. Lekua uzten didate. Eta txalotzen dituzten dietan bateriak. Nahi dudan egin dezaket. Baina noiz arte geratuko naiz horrela? Una oso arraro dago. Badaki zer egin dezakegu. Guazen Liburtegi Moreira erantzunen bila. Badugu erantzuna. Liburu hauetan erantzun feministak topatuko dituz. Zer diote hauek? Baina zer egiten duzu hemen? Benga, ospa ikasleak! Benga, zoaz. Eta ezaztu liburuak. Lortuko aldu gure protagonistak bere gorputzera bueltatu eta ahulduntzea? Lagunduko dio ezagutza feministak helburu hori lortzen?